Eta gero Josebak esplikatuko du pixkat epamain modun zertan gauzatu dena, sabéis que hay 10 premios para maratones y ventanas. Kasu honetan, sari banaketa bizatitan ningo dugu, lehenengo eta behin baserien atalei edo zentratuko gara eta gero balkoiena. Eta berdinean, lehenengo beti kasu honetan izango dira Urretxu hirurak eta ondoren Zabalagako hirurak. Antxoni, Bildain, Arizabalaga, Tondardegi Etxeberri, baserietik. Hau ematen zut eta Mikelek lorea eman duzu, bale? Zorionak. Eskerrik Tori, eta hori pixkete. Tori, nahi behar duzu foto bat, gu albon gaudela, nahi behar Zu berdi. Hau ere, hau salseta. Leku guztietan. Hau da epailea. Bale. Eskerrik asko. Urrena orduan, Gamina Garmendia Etxaniz, bareiatua 10. Hacemos. ¿Ondo? Hombre, Aprovecha. hartu lo que doy. Bueno. Ahí da. Ondo. Bai. Puri Urrate Regalos. María Jesús Laca Arostegui. Lourdes Etxani Aranbuko eta Fermin Goenaga Epelde. Pero tuyos. Todo eso. Zumarragatikan, hirugarrena, Maria Jose Zubillaga Azpillaga, Olagoiko baseretik. Eta bain orduan, pasatzen kaleko balkoi eta lion atalea, eta kasu honetan, Urretxutikan, Maria Pilar García Albendiz Ruiz, de Luzuriaga, Barrekale Mazazpi, bosgarrena, Bigarren orduan izango da Rosa Maril Lizarraldi Gabilondo, Peñareita 24, 3B. Bueno, Urretxuri da hortunez, Lori Salaberria behain, Ipeñarrita bigarren zumak. Urretxuri dago kionez, Kalerrotako Mila Etxani teieria izango litzateke. Urretxuri dago kionez azkena, Labeaga kaleko Miren Labarza Berasategi. Bueno, aurten ere. Ya Zumarragara pasatzen gara, bale? Zumarragatikan, orduan. Hau, Rosarito Mendizabal, Izazola, Zora Luze, 10, bigarrena. Asun, Márquez, Robledo, Ipalaizea, 75. Hurrengo hirugarren orduan, Zumarragatik, Mercedes Merindo García eta Luis Ibáez Francés. Zorionak. Eta bueno,
Lehenengokoa, Maria Victoria Aranguren Arantzabal 714, lehenengo D. Bueno, mira. Eta Zumarragakoi dagokionez, azken izango litzakena kasu honetan, Josefa Aloinaz, Araba Olaza, Etxeberria auzoko 7 lehenengo ezkera ezin izan du etorri, txalo ero bat eta zorionak